arratzaldeon. Hemen biltzaren arrazoiak azaltzeko asmoz, abesti bat ikasu eginez gero, mendikate batek lotuta gaudela abartuko gara. Edo Bidasoa ibaiaren bialdetara dauden 7 probintzien soinekoa, bialderarekin egina dagoela ikasiko dugu. Beraz, erlakantetan dugu behar, gure plazako presentziaren arrazoia azaltzeko. Iparraldeko ikasleek laguntza eskatu ditu. Kito. Zer gehiago azaldu behar dugu azterketak euskaraz egin ahal izatea gara eskatzen ari direna. Hemen ez daudenik, eman beharko dituzke azalpenak. Ez guk. Guk ederki baitakigu zertan, norekin eta zertarako bildu gara. Gure herriari eta gure hizkuntzari babesa eskaintzeko. Jarraian, azterketak euskarazko kide batek Elordi Balxearen hitzak ekartzen ditugu plan. Honela dira. Nik irudikatzen dut, euskararen egoera gaur egun pixka bat oiarletxe bat bezala. Guk oiarletxearen barnean gaude, eta euskarak babesten gaitu. Edo gure babeslekoa da euskara. Baina kanpoko elementuen menpe gaude. Pasatzen dugu denbora haizea, euria edo ekaitzaren kontra oiarletxearen makinak atxikitzen oiarletxea ez dadin egin. Ez dugu oiarletxea igartzeko denbora. Zeren etengabe kanpoko elementuen kontra duguna atxikitzen. Hori da notagaiena. Beti behar dugula atxiki gure oiarletxea, ez dadin aireratu. Kontent ginen iaz, azkenik lortu bai genuen brebeta euskaraz pasatzeko baimena. Eta hori guretzat polita izan zen. Aukera eman zigulako ikasle irakasteko. Begira, borrokatu behar da beti, eta horrela lortzen aldira gauza batzuk. Egia da batzuetan, Euskal Herrian badugula inpresio hori. Etengabe borrokatzen garela eta gauzak ez direla errez irabazten. Eta ez dira errez irabazten. Baina irabaz daiteke. Halare. Uste dut, horren kontzientzia ere piztu zaiela azterketak euskaraz mugimenduarekin ikaslei. Eta hori nahi dugu hemen gaudenok ere. Euskal Herria herri bat dela dakigunontzat eskubide berberak dituelako Oiongo Mailik, Sestaoko Jasanek, Amezketako Ikerrek, Itzaltzuko Anderrek, Hendaiako Anetek, Beskoitzeko Grasik eta Larraiko Lididerek. Azterketak euskaraz. Mendian hanka bat preso hartzen duen bizan larrak, euskara preso hartu du Paris aldeko indarrak, baldintzatu ohi dituzte euskal hiztunen biharrak, baixoa frantsesez egin dio legea